Askotariko disiplinetako sormen artistikoko 10 proiekturen artean hainbanatu dira sormen jarduera sustatzeko udal diru laguntzen deialdiaren 30.000 euroak. Sari bakoitzaren 3.000 euroak aurkeztutako lan eszeniko literarioa musikala, ikus-entzunezko eta plastikoa garatu eta gauzatzeko inbertituko dira. Iruñako udalaren esparruan, euskararen erabilpena eta sustapena arautzen dituen ordenantzaren proposamena aurkeztu du Joseba Asiron alkateak prentsaurrekoan. Indarkeria sexistei buruzko nazioarteko kongreso Iruñan eginda pasaden ostegunetik larunbatera bitartean. Esparru ezberdinetako abokatuak, ekintzaileak, ikertzaileak edota kazetariak profesionala bildu dira emakumeen kontrako indarkeria mota ezberdinak aztertu, prebenitu eta desagerraraztea lortzeko helburuarekin. Nafarroak 1936an Zaragozan fusilatu zituzten Sanjurjo terzioko biktimak gogoratuko ditu. Nafarroko gobernuak Zaragozako udalarekin batera antolatutako ekitaldian haien oroimenezko monolito bat inauguratuko dute. Bularreko minbiziaren kontrako nazioarteko eguna dela eta ekitaldi ugari burutu dira Iruñan asteburuan. Urriak 23 dugu gaurkoa eta hauek dira egunak utzi dizkigun titularrak. Disiplina artistiko askotariko 10 proiektuk diru laguntzak jaso dituzte Iruña hiriko udalaren eskutik. Instituzioak udalak sormen jarduera sustatzeko 30.000 euroko deia egin zuen eta bakoitzari, ekimen edo proiektu bakoitzari 3.000 euro banatu zaizkie aurkeztutako lan eszenikoa, literarioa, musikala, ikus-entzunezkoa edota plastikoa garatu eta gauzatu dezaten. Iruñako udalak arte sormeneko proiektui banatu dizkie 10 sariak 2018 honetan garatu eta gauzatzeko emanak. Bigarren urtez udalak sormen jarduera sustatzen duen deialdi hau burutu du. Horretarako laguntza emanda honako esparru hauetan garatutako sormen proiektuei. Arte eszeniko, plastiko, musika, literario zein ikus-entzunezkoak eta kulturako beste adierazpen artistiko batzuk. Kultura eta hezkuntzako alorreko zuzendaria Maite Muruzabalek parte hartu du Kondestableren jauregian izandako ekitaldian. Non 10 saridunek aintzatespenak esleituta zituen 3.000 euroa jaso bai dituzte. Guztira udalak 30.000 euro inbertitu ditu deialdi honetan. 16 proposamen jaso ziren eta hoietako 15 baloratu ziren. Izan ere, proiektu hoietako bat ez baitzen sormen artistikotzat hartu. Saridunak hauek dira: Ana Sarrias Oteiza Mikrorelatos para Delirius proiektu literarioagatik, Iñaki Alforja Motxila 21, Tuti Babene proiektu dokumentalagatik, Itxaso Iribarren Muñoz arte eszenikoko Instrucciones para vivir antzeslanagatik, David Markotegi Nuin Bibelot izeneko fikziozko film laburraren gidoiagatik, Mikel Romeo Ruiz En el tren a Lisboa lehen eleberriagatik, Mireia Martín Larumbe Las felicidades inmanentes proiektuagatik, zeina arte instalazio batean gauzatuko baita. Mirari Etxabarri ikerketarako eta arte sormenerako ikus-entzunezko ensegu gisako Cuerpos Skin Picking proiektuagatik. Aizpea dehatxa gizarteak emakumeari eman dion irudikapen ikonografikoari buruzko eurak eta gu hausnarketagatik. Txemi Pejenaute Fuego antzerki idazlanagatik. Nieves Oteiza Goñi Nadie llora a la reina muerta literatur testuagatik. Sormen artistikoko proiektuen lehiaketaren bigarren edizioan proiektuen kopuru handitu da 7tik 10 eta hortaz diru zuzkidura ere bai 21.000 2017an eta 30.000 2018 honetan. Sormen jarduera bultzatzeaz gain lehiaketak Iruñako arte ekimenak sustatu zein disiplina ezberdinetako proiektuak indartzea du xede. Arte eszeniko, plastiko, musikal, literario zein ikus-entzunezkoetan besteak beste. Proiektua aurkezten zen datan eta gutxienez urtebete jarraituko antzinatasunarekin Iruñan erroldatutako gizabanakoak aurkeztu ahal ziren. Bai banakako proiektu batekin, bai talde proiektu baten partaide gisa aurkeztu ahal ziren. Hori bai, parte hartzaile bakoitzak sormen proiektu bakarrean izan ahal zen. Proiektuen jatorrizkoak izan behar zuten eta urtea amaitu aurretik burutu beharko dira.
Oinarrietan 10 sari ematea ezarrita zegoen eta horietako 3 35 urtetik beherakoentzat bereziak. Halaber, sarietako bat euskarazko lan garaikide bat sortzeko zen, hori txertatu ahal izateko garaikide udal programan. Lehiaketako epaimailan Iruñeko udaleko kultura eta hezkuntzako zuzendaria izan da buru eta bertan udalaren beraren kulturako alorreko teknikariek hartu dute parte. Iruñeko udalaren esparruan euskararen erabilpena eta sustapena arautzen dituen ordenantzaren proposamena aurkeztu du Joseba Siron alkateak. Hiritarren hizkuntza eskubideak bermatuko dituen euskararen arautegi berria proposatu du Iruñeko udalak. Egungo errealitatera eta arautegira egokitutako edukiera du. Gaztelania eta euskara hizkuntza propioak izendatzen ditu eta arreta publikoa naiz txosten tramitazioak bi hizkuntzetan egitea proposatzen du. Prentsaurrekoan ezagutzera eman dute aipatutako arautegi proposamena. Joseba Siron Iruñako alkatea, Ariz Romeo, gardentasun berrikuntza eta hizkuntz politika alorreko zinegotzi ordezkaria, eta Inma Errea euskara zerbitzuko burua egon dira bertan. Gaurko prentsaurrekoaren helburua da, datorren astelehenean presidentzia batzordera eramango dugun euskararen ordenantzaren proposamena aurkeztea. Jakingo duzuenez, 2015ean aurkeztu genuen akordio programatikoaren 129. artikuluan jasotzen zen 1997ko euskara ordenantza berreskuratu, eguneratu eta garatzeko konpromisoa. Eta gaur, aurkezten dugun proposamen honek, hartutako konpromisoa betetzera dator. Esan duen moduan, orain aurkezten ari garen Iruñeko euskararen ordenantza proposamenak bi helburu dauzka nagusi. Alde batetik, 1997ko Ariak tripartitoarekin onartu zen ordenantzaren espiritua berreskuratzea eta bestetik euskara Iruñeko udalean zerbitzu hizkuntza izan dadin oinarri juridikoa jartzea. Eskabideak bermatu udal arauak izatearen errealitatera eta indarrean dagoen testuinguru juridikora egokituz. Herritarren hizkuntza eskubideak argiro zehaztu, ordenantzari egin zaizkion egokitzapenak eta iragandako denborak eragindako interpretazio arazoei irtenbidea emanez. Pasaden astean Iruñean indarkeria sexistei buruzko nazioarteko kongresua egin zen ostegunetik larunbatera bitarte. Ekitaldiak, kongresuak, emakumeen kontrako indarkeria mota ezberdinak aztertu alde batetik prebenitu bestetik eta baita desagerraraztea ere zuen helburu eta esparru ezberdinetako profesionalak bildu zituen, haien artean abokatuak, ekintzaileak, ikertzaileak edota kazetariak, besteak beste. Indarkeria sexistei buruzko nazioarteko kongresua Iruñan eginda pasaden ostegunetik larunbatera bitartean, esparru ezberdinetako abokatuak, ekintzaileak, ikertzaileak edota kazetariak profesionala bildu dira emakumeen kontrako indarkeria mota ezberdinak aztertu, prebenitu eta desagerraraztea lortzeko helburuarekin. Guztira 300 pertsona elkartu dira bertan, Euskal Herrikoak, Estatukoak naiz Italia, El Salvador edo Eritrea bezalako herrialdetatik etorritakoak. Biltzarrean hainbat gai jorratu dituzte, prozesu judizialak eta biktima errudun egitea, kazetarien ardura indarkeria matxistari buruzko kasuen berri ematerakoan, edo jai giroan ematen diren erasoak. Kongresuari hasiera emateko hitzaldian Blanca Fernández soziologoak hartu du hitza eta unibertsitateko formazioaz, ikerketaz eta ekintza politiko feministaz aritu da solasean. Unibertsitatean egindako ikerketetan ikuspuntu feminista baldin badago, ikuspuntu hori emakume feministek eman diotelako izan dela eta horrek hala izaten jarraitu behar duela azpimarratu du Blanca Fernándezek. Bertzetik Joseba Siron alkateak errandu azken urteotan Iruña erreferente bilakatu dela indarkeria matxistaren kontrako borrokan. Horretarako hainbat faktore kontuen hartu behar direla azaldu du Joseba Sironek, batetik mugimendu feminista sendoa trebatua eta oso ondo antolatua dagoela eta bestetik erasoekin nazkatuta gizarteak kalera atera zela eta horrelako jarrerarik onartuko ez duela publikoki erakutsiz.
Gauza horrela, Iruñeko udalak gizartearen eskari hartu duela eta indarkeria matxistaren kontra modu aktiboan jardungo duela agindu du alkateak. Nafarroak 1936an Zaragozan fusilatu zituzten Sanjurjo tertzioko biktimak gogoratuko ditu. Ekitaldia Nafarroako gobernuak Zaragozako udalarekin batera antolatu du. Oroimenezko monolito bat inauguratuko da. Nafarroko gobernuak Zaragozako udalarekin batera Sanjurjo tertzioan izen ematera behartua eta 1938ko kolpe militarraren hasierako hilabetetan fusilatu zituzten 200 gora nafarren oroimenezko ekitaldia egingo du larunbatean urriak 27. Ekitaldian haien oroimenezko monolito bat inauguratuko da. 1979ko otsailean Torreroko hilerrian Zaragozan, gorpuzkiak hilobetik atera zituzten senitartekoen alegina ere aitortuz. Memoriaren alde hartutako konpromiso eta nekearen balioa aldarrikatzeko asmoz. Gobernuko lehendakaria Uxue Barkos buru ekitaldian izango dira, halaber, Nafarroko Gobernuko Parlamentuko lehendakaria Ainhoa Aznarez, Nafarroko udalerria eta Kontzejoen Federazioko lehendakaria Pablo Azkona, Gobernuko eta Parlamentuko kideak eta biktimen sorterrien naiz Zaragozako udalaren ordezkariak. Ekitaldiak biktimen 150 senitarteko baino gehiago ere bilduko ditu. 1936ko udan, gizon asko behartu zituzten Sanjurjo tertzioan izena ematera eta altxatuen tropetan borrokatzera, errepresiotik eta balizo heriotzaren mehatxutik ihes egiteko bide gisa. Horrela, Aragoi, Nafarroa, Errioxa eta Soriako hainbat herritatik bildutako 600 gizon baino gehiago Zaragozara eraman zituzten eta handik Almudebarren kokatuta zegoen frontearen lerrora. Ara iritsi ziren irailaren 29an borrokan sartzeko pres. Halere, altxatutakoen agintari militarrek desertzio masiboa gertatzeko arriskuaren aurrean zigor eredugarria ematea erabaki zuten. San Gregorioko eremura itzuli zituzten eta urriko lehendabiziko egunetan gizon haietako asko hotz-hotzean erail zituzten. Fusilatutakoak guztira zenbat izan ziren zehaztu gabe dagoelarik. Txikizio hartan 224 nafar fusilatu zituztela kalkulatu da. Haien gorpuak Torreroko hilerrira kamioietan garraiatu eta hobi komun handi batean lurperatu zituzten. Haien senitartekoek ez zituzten behin ere ahantzi, baina 40 urtez baino gehiago itxaron behar izan zuten gorpuzkiak hilobetik ateratzeko aukera lortu arte. Nafarroan senitartekoen mugimendu indartsu bat abiatu zen 1978an, zenbait apez eta alkateren sostengoaz eta hoien ekimenez, exhumazio goitiarrak hasi ziren. Askotxo izan ziren irekitako hilobiak, hoietatik handiena Torreroko hilerrikoa izan zen. Zaragozako udalaren baimena lortu ondoren, 1979ko otsailaren 10ean, Nafarroko eta Errioxako 16 herritatik bildutako senitartekoek gorpuzkiak hilobitik ateratzeari ekin zioten. Zenbait egun geroago 600 persona baino gehiago tarteko zituen segizio handi batek gorpuzkiak senitartekoi emateko ekitaldian parte hartu zuen. Horrela gorpuzkiak jaioterritara eraman eta Nafarroko herri askotako hilerrietan eraikitako panteoietan duintasun osoz lurperatu ahal izan zituzten. Bularreko minbiziaren kontrako nazioarteko eguna dela eta ekitaldi ugari burutu dira Iruñean. Bularreko minbiziaren kontrako nazioarteko eguna izan zen pasaden ostiralean, hori dela eta ekitaldi ugari burutu dira Iruñean asteburuan. Eraikin ugari arroxa kolorez jantzi ziren egun berean, ondoren sensibilizazio ekitaldiak egin ziren. Gazteluko plazan, larunbatean minutu bateko isilunearekin. Karpa batean argazki sorta ikusi izan ziren. Egun berean, goizeko 10etan martxa nordikoa egin zen Ziudadela, Takonera eta Gaztelu plaza zeharkatuz. Igandearekin eskabul antolatu zuten Santo Domingo plazan. Bestetik, 7. laizterketa ere antolatu dute hilaren 28erako 11etan izanen dena. 5 euro balio du dorsalak eta Korte Inglesen daude salgai. 12.000 saltzea aurrikusi dute.
Gaixotasuna pairatu duten emakumeen artean errebisioa ez dela garaiz egiten ari. 2 hilabete baino gehiagoko berandutzea gertatzen ari dela salatu du Sarai elkarteak, bularreko minbiziaren Nafarroko elkarteak. Horri gainera gehitu behar zaio 6 edo urtebeteko prebizioarekin egiten direla halako errebisioak, eta hortaz, atzerapena handia dela. Irtenbidea ez da erraxa, baina uste dute Saraiekoak onkologiako profesional gehiagoren kontratazioak eta itxaron zerrenden kudeak eta egokiago batek lagunduko lukela atasko hori bideratzen. Gogorazi behar dugu Sarai elkartearen lan nekaezina, 2 psikologo gizarte langile bat eta idazkari tekniko bat ari dira Sarai elkartean lanean. 2017an 1084 arreta psikologiko eskaini zituen eta 260 arreta sozial ere bai doan. 17 hile orde, 14 personari lan arloko laguntza eskaini zien, 4 laguntza ekonomiko eskaini zituen eta 422 bihotz isurako burko oparitu zituen. Horrez gain, 236 personak hartu zuten parte ikastaroaren batean. 256.000 euroko laguntza jaso zuen iaz Sarai elkarteak. Goizean lanbroa eta lainoa, eguerdian eta arratsaldean eguzkitsu egongo da, egunaren amaieran lainoak ugaritu egingo dira. Ipar haize bizia ibiliko da, temperatura maximoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Asteazken goizean lanbroa eta lainoa, eguzkitsu egongo da egunaren hasieran laino batzukin, ipar haizea tarteka bizi. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira, maximak gutxi igoko dira. Askotariko disiplinetako sormen artistikoko 10 proiekturen artean hainbanatu dira sormen jarduera sustatzeko udal diru laguntzen deialdiaren 30.000 euroak. Sari bakoitzaren 3.000 euroak aurkeztutako lan eszeniko literarioa musikala, ikus-entzunezko eta plastikoa garatu eta gauzatzeko inbertituko dira. Iruñako udalaren esparruan euskararen erabilpena eta sustapena arautzen dituen ordenantzaren proposamena aurkeztu du Joseba Asiron alkateak prentsaurrekoan. Indarkeria sexistei buruzko nazioarteko kongreso Iruñan eginda pasaden ostegunetik larunbatera bitartean. Esparru ezberdinetako abokatuak, ekintzaileak, ikertzaileak edota kazetariak profesionala bildu dira emakumeen kontrako indarkeria mota ezberdinak aztertu, prebenitu eta desagerraraztea lortzeko helburuarekin. Nafarroak 1936an Zaragozan fusilatu zituzten Sanjurjo terzioko biktimak gogoratuko ditu. Nafarroko gobernuak Zaragozako udalarekin batera antolatutako ekitaldian haien oroimenezko monolito bat inauguratuko dute. Bularreko minbiziaren kontrako nazioarteko eguna dela eta ekitaldi ugari burutu dira Iruñan asteburuan.